golaz gain, bueno, posik guzta, baina garrantzitsuna 3 puntuak hemen gehatzea zian, da, bueno, posik batez ere, helburua lortu dugulako. Partida oso ona, laugarren garaipen jarraian nola sentitzen zen? Konfiantza osoarekin, ez? 4 garaipen lortu ditugu jarraian, eta horrek helburua betetzeko garrantzitsua eta ikusten da taldea lana bide honean daola. Buruko zen talde erraza, baina hasieratik taldeak partida oso serio baten duzela. Bai, bagenekin Burgosen taldea nola jolasten duen, zer lan egiten duten, defentsiboki oso talde landua da, eta eskerra jokaldi batian gola sartu, eta 3 puntuak Ipuruan gehatu dira. Ipurua oso sendo eta zale beste garaipen bat oparitu dut. Bai, 11. garaipena ez, Ipuruan, da ikusten da taldea oso sendua dela hemen, eta espero hemendikan denboraldi bukara arte hola jarraitzea. Eskerrik asko.